Klimaren faktore eragileak. Altitudea, latitudea, kontinentaltasuna eta itsaslasterrak. Goazen ariketa batzu lantzea. Himalaietan altitude handia dela eta tenperaturak hotzak izaten dira. Himalaietan altitude handia dela eta tenperaturak hotzak izaten dira. Altitudea. Mendietako gailurretan neguak oso hotzak izaten dira eta udak freskoak. Mendietako gailurretan neguak oso hotzak izaten dira eta udak freskoak. Altitudea. Itsasertzean, itsasoaren hurbiltasunak tenperaturak epeldu egiten ditu. Itsasertzean, itsasoaren hurbiltasunak tenperaturak epeldu egiten ditu. Kontinentaltasuna. Sahara desertua latitude baxuetan dago, eta bertan prezipitazioa oso urria da. Sahara desertua latitude baxuetan dago, eta bertan prezipitazio oso urria da. Latitudea. Ekuador latitude baxuan dago, eta prezipitazio ugari izaten du oihan tropikalean. Ekuador latitude baxuan dago, eta prezipitazio ugari izaten du oihan tropikalean. Latitudea. Ipar Atlantikoko itsaslasterrak Europako mendebaldeko kostaldea epeltzen du. Ipar Atlantikoko itsaslasterrak Europako mendebaldeko kostaldea epeltzen du. Itsaslasterrak. Eskandinaviak latitude altua du, beraz, uda freskoak eta negu luzeak ditu. Eskandinaviak latitude altua du, beraz, uda freskoak eta negu luzeak ditu. Latitudea. Kanadako lautabetan, kontinente barruan daudenez, neguak hotzak eta lehorrak dira. Kanadako lautabetan, kontinente barruan daudenez, neguak hotzak eta lehorrak dira. Kontinentaltasuna. Alpeetan, altitudearen eraginez, temperatura azkar jaisten da, gora egiten dugunean. Alpeetan, altitudearen eraginez, temperatura azkar jaisten da, gora egiten dugunean. Altitudea. Atakama desertua latitude baxuan dago, eta prezipitazioa oso urria da. Atakama desertua latitude baxuan dago, eta prezipitazioa oso urria da. Latitudea. Norvegiako kostaldean itsaslaster epelak neguak arintzen ditu. Norvegiako kostaldean itsaslaster epelak neguak arintzen ditu. Itsaslasterrak. Mediterraneo eskualdeak itsasoaren eragina du, eta horregatik udak beroak eta neguak epelak dira. Mediterraneo eskualdeak itsasoaren eragina du, eta horregatik udak beroak eta neguak epelak dira. Kontinentaltasuna. Amazonas latitude baxuan dago, eta bertan prezipitazio ugari izaten da urte osoan. Amazonas latitude baxuan dago, eta bertan prezipitazio ugari izaten da urte osoan. Latitudea. Aldaketa klimatikoari aurre egiteko, baliabideak arduraz erabili, kutsadura gutxitu eta naturaren jasangarritasuna zaindu.